herriaren arrakasta. Hemen indartu behar dena da, ari eusten dion mazta. Gure eskutan dago ordea, mastari eragitea. Normala degu debekuekin, odolak irakitea. Komeni dena hori da ordea, oinarritik ekitea. Banderek baino obezalda, pertsonek hitz egitea. Ke formetan hizkuntza utzi liteken arren, are eskuta hobetan, plazara helduta fijatu naiz, orkoiko banderinetan. Konposak eta zergatik dago Espainiaren koloretan. Gorri, zuri eta berdearekin, zenbat beldur, zenbat kezka. Baina benetan euskaldun geran hasi gintezke galdezka. Nola sentituta, nola bizi, nola lanta, nola festa. Denean ala izan ezean, trapu bat besterik ez da. Zuk, Aitor, hilabete mordoska bat damakizu langabezin. Eta guain hilabeteako kontratua indizue Alaian lantokin, Alaia oporretan dan bitarten bere lanak iteko. Eta gogorra llegatu den udarako panorama. Maletak eginta joateak badauka alako xarma. Orekatua izan liteke zutabion harremana. Nire oporrak hartzean truke zuri eman dizut lana. Neri lanik ez dit eman honek, gajo honek ze uste du. Aizu Alaia zehatxeago, ere hitz egin dezakegu. Lan mundu hontan alde banatan, pentsatu nola gauden gu. Zuen ondarrak estimatzera iritsi beharri izan dugu. Eta ezin da jarrera hori txalokatuta omen du. Nik lana utzi oporrik gabe eta ez diot inori kendu. Kontratua eten beste batekin eta lan martxa mantendu. Biok soldata lortuagatik berdinak irabazten du. Hilabeteko lana dut nikta, zuk oporrak hilabete. Egia esan jornal horrekin,
konturik ezin dut bete, baino lanaren merkatu hori degute baldeko txeke, dagon apurra banatuz gero biona konpon liteke. Konpon liteken, konpon ziteken landu ezkero honean, baina logikak ez du balio hain sistema deformean. Planto eginda kalera botaz, ez nago zorionean, dagon hartu behar izaten da, besterik ez dagonean. Arrazoi dezu hartu behar da, ta hori egia da bai. Ni tailerrean geldituko naiz, ta zu joango zera porai. Txarrik ez dizut opa nahi baina, segi oporretara lasai. Eta ni hemen geldituko naiz, zuk baja noiz hartuko zai. Bueno, zue biok, realeko bi bazkide eibartar zeate. Txiki-txikitatik izan zeate Donostiko taldeen jarraitzaileek eta garaibaten atotxan eta oain anoetan jokatzen dien partidu guztita etorri izan zeate. Baina urruko denboraldin Eibarreke lehendabiziko mailan jokatuko du. Gaur bertan, elkarren kontrako partidu daukea, Eibarrek eta Realak Zarautzen, kilometroak ikastolan festan alde, eta elkarrekin jutekoak zeate gaur atxalden Zarautza partiduei ikustea. Baina ez dakit, ze talde animatu behar dezuen, edo nola moldatu bezaten. Zale itxu ginenak lehenago, orain aukeratzerik ez palitz nahiago, ni biak txalotzeko desiatzen nago, baina albada Eibar pixka bat gehiago. Baina albada Eibar pixka bat gehiago. Nik daukat Realeko bazkide karneta, baina bihotza ezin banatu taldeka. Eibar animatzea hobe baitarteka, behar handiagoa izango du eta, behar handiagoa izango du eta. Onaino heldu arte nolako trotea, bateko eskaria besteko kolpea, nik ere Eibarren alde oiu bat botea, lehiatzea ez baita aurka egotea, lehiatzea ez baita aurka egotea. Aurka ez egotea nik ere gustuko, animatu zelaira atera orduko, ta badaude hamaika gubion moduko, ipuruan ez gera danok abituko, ipuruan ez gera danok abituko. Takabitu ezina izango da pena, ura ere haunditzen astea onena, aldundiak ekarri xoxata baimena, zubieta eraikitzen gastatu zuena,
zubieta eraikitzen gastatu zuena. Egia da dirua antzaigula falta, baina pasako degu lehenengo aldapa. Jokalari aldetik Realak ze trampa, gureak beraiek utziak dirata. Gureak beraiek utziak dirata. Orain arte nintzen horretan erori, trukean uzten zuten milioi bat edo bi. Jokalari honenak eraman da tori, Leicester igual Reala Eibarren arrobi. Leicester igual Reala Eibarren arrobi. Nik ere firmatuko nuke ba hainbeste, Realekoa guri jokalari eske. Gu gorri eta urdin ez aldezu uste, Leicester Bartzelonakin nastuko gaituzte. Leicester Bartzelonakin nastuko gaituzte. Aldea daipuruan tan okanpen jardun, han sartzen direlako horren beste lagun. Baina txikian alde egin behar egun, alden bitarte biak anima ditzagun. Alden bitarte biak anima ditzagun. Gu ere trabatuta angaudenez ala, futbolean arnastu zarauzko kresala. Animatu ditzagun diozun bezala, ta aldela Eibarrek irabaz dezala. Ta aldela Eibarrek irabaz dezala. Aitor, sarri egin, mesedez. Gu, Aitor, oso ohituta gare, euskaldunez inguratuta ibiltzen, bertso mundun, gaur beida zenba jende daun hemen zuen bertsoak aitzeko prest, ebi egin dare, txintxo-txintxo, hortxe moiturein be, baina gauza jakine da, gure hizkuntza danan beharren daula, txokota, askota, askotan, Euskal Herriko bazter askotan, eta erasoa erasonatzetik jasotzen dola gainea. Idoia Mendia PSEko legebiltzarkidek salatu berri do, diru gehiegi gastatzen dela hizkuntza politikan. Eta Ziburuko ikastolan eta etorkizun ere ez daupate garbi. Ikustazue ingurunean, irten zaitezte kalera. Ongi ikusi egunkariak edo telebista bera. Ziburukoa ez da kasu soil, hemen zenbait karrera. Eta lanbide eziketatan nagusi da gaztelera. Eta alere gehiegi ematen dutela esan gainera. Dugu bere hizkuntza euskara, naiz eta askok hori ulertu, berak nahi duen erara. Saroik aipatu dituen ez gain,
nahikoa adibide bada. Behin eta berriz entzun ditugu, ta badakizkigu jada. Eskatzen dena ez da propina, hori dagokiguna da. Erreza hemen formula, magikoren bat bilatzen. Funtzionaritzan ere ari dira, behin eta berriz aztertzen. Perfilak gora, perfilak bera, baina en hau konbentzitzen. Hemen lehen bailen hasi behar da, ta euskeraz funtzionatzen. Gaur edo bihar laguntzak ere, soberan egon daitezen. Beñat eta Alaia, hiru turista zeate. Gaur aliatu zeate Donostia. Easo plazan trenetik jetxi, eta ez dakizue, noa jo, zein, hemen txea daukezue. Aitor, Mendiluze, turismo bulegoko langilea. Galdetu lasai, nahi dezuena, eta beak emango dizue, behar dezuen informazio guztia. Trenetik jeitsita hemen nago, Easo plaza aldean. Nora joane ez dakidala nere kalamidadean. Eta turismo bulegorantza, nator gaur zuri galdean. Garra gara gardoan unsaltzen dute merketa kantidadean. Gara gardoan unsaltzen dute merketa kantidadean. Zuk begitan ze fallo daukazu, ene gaztea akabo. Ona bidean ez aldezu bakale bastarrik igaro. Bataz bestera ibiltzintezke hemen trago eta hor trago. Hiri honetan tabernak daude portalak baino gehiago. Hiri honetan tabernak daude portalak baino gehiago. Kontxa ertzetik Barandillari, ondo helduta naiz igaro. Alde zarreko barra denetan pintxo bat eta bitrago. Baina duda bat daukat nik Aitor, zuk argitzea nahiago. Gida denetan ipintzen duten Guggenheim hori nundago. Gida denetan ipintzen duten Guggenheim hori nundago. Nun ote dago ez dut ikusten, bazter batean gordea. Donostira helduta egin dezuzu galdera dotorea. Guggenheim hori ikusi nahian aukera ezin hobea. Oire Donostin aurkitzen da bai kanpokaldean ordea. Oire Donostin aurkitzen da bai kanpokaldean ordea. Ni etorri naizuak ikusi, ta helatu bat jateko. Ze horretaz gain deus ere ez da bikain eta aparteko. Leku polit bat ba omen dago milioi bat gida tarteko. Ze ordutegi dute autobuseko jartzunera joateko. Ze ordutegi dute autobuseko jartzunera joateko. Leku polit bat badagoela norbaiti diozu entzun. Baina ez dakit izango dezun iristeko baina zentzun.
Ze ordutegi du autobusak galdetu eta erantzun. Arazoa da ara joateko zuk ze ordutegi daukazun. Arazoa da ara joateko zuk ze ordutegi daukazun. Eta beinat. Zuek bikotea zare. Eta 10 urte damazkizu elkarrekin. Baina eguneroko monotonie austeko alaiak uste do esperientzi berrik bizi behar dituzuela elkarrekin. Peñatik ez dakit, peñat zuri ez dakit ze iruduko zaizkizun alaiak indako proposamenak. 10 urte badira berez urte batzuk zenbat muxu tamalko ta denak muxu truk. Egonkortasuna naiz maitatzen duzunzuk, igual aldaketa bat beharko duguguk, harreman liberal bat proposatzen dizut, harreman liberal bat proposatzen dizut. Amar urte batera ditugu iragan, zenbat esperientzia joan diren hilaran. Harreman liberalak jartzen hau ikaran, badakita naiz orain dagoen boladan. Askatasuna ze sarri ze mugatua dan. Askatasuna sarri ze mugatua dan. Askatasuna beti da onena benga, zauri asko ez litezke arnaz gabe senda, behar genuke gure bide eta senda, aztertu zazu moda, pasarela prenda, 10 urtez behin dena modaz pasatzen da, 10 urtez behin dena modaz pasatzen da. Baina ainda estua modaren kaiola, egia esan ez dit askorik ajola. 15 urtetatik jantzioi naiz ola, naizta zuri etzaizun gustatzen inola. Amonak esaten dit gustatzen zaiola. Amonak esaten dit gustatzen zaiola. Niri ere gustatu izan zait aldizka, baina jada begiak ez dauzkat dizdizka. Aldatzeko behar dut morboaren pista, gerora enuke nahi bihurtu artista. Zure amona bezain finta konformista, zure amona bezain finta konformista. Ze igaro ditugu guztira, baina orduko sua itzaltzen ari da. Begi itzali zaude bigana begira, konformismoa gauza txarra ez da tira.
harremanak horretan oinarritzen dira. Harremanak horretan oinarritzen dira. Begira euria ere bere atakean, nola sartu den orain gubion tartean. Betira bazinaian, beti empatean, gerora ez dut bizi nahi lasaita pakean. Oinarriri gabeko harreman batean, oinarriri gabeko harreman batean. Naiz beste oinarri bat naizenuken landu, iruditzen zait ote zabiltzan berandu. Lehendik ere oinarri sendoa daukagu, eta aldatzen nola hasiko geragu. Hamar urte hauetan funtzionatu badu, hamar urte hauetan funtzionatu badu. Eta badian hortzabiltz, lasai-lasai txipiroitan. Eta sarriegi piratak abordatu zaitu. Txipiroi lortu nahi pazientzi truke, eta hau etorri zait zer egingo nuke. Bitxo hau zelon jatan erosiko dute, erosiko dute. Enuen aldatu nahi honetik txarrera, abordatuta zaude pasadet barrera. Barku hau nerea da hemendik aurrera, hemendik aurrera. Gainera egin behar ote dit herrita, hobe alde egitea igeri korrika, edo botako zaitut amuan jarrita, amuan jarrita. Txiki xamarra ez alda, biontzat doidoia, ja bihurtu naizen ez hemengo eroia. Aizuta barku honen nundauka kainoia, nundauka kainoia. Pakerako barkua izan da lehenago, orain borrokarako gerozta gehiago. Kaino irikanez baina bola bat badago, bola bat badago. Ba aukera askorik ez dezu zurekin, arrantzale arroa nahi badezu jakin. Nerekin burruka egin edo salto egin, edo salto egin. Ta burruka asteko tira lagun tira, txalupa bera geitxo mugitzen ari da. Irauli aurretikan etorri erdira, etorri erdira. Nik ere ikusten dut irauli txekela, ta ikusirik aizea ere altxatu dela. Kontxara zuzenduta jasozazu bela, jasozazu bela. Utzi kalabera hori dagoen banderan, salto eginta segi portura aukeran, ea pale horrekin ailegatzen zeran, ailegatzen zeran. Palea aukeratu dut goizean garaiz, baina hainbeste enbata ta hainbeste ekaitz.
biak elkartu ezkero ailegatuko naiz, ailegatuko naiz. Ta bestela bazoaz itxasoan bera, zuk aldatuko dezu piraten bandera, ezur bat izango du tabikalabera, tabikalabera. Bueno, ala diozu ta zabiltza zuzen, ia ridikulora aigera urbiltzen, ja ondartzan gaudeta isildu gaitezen, isildu gaitezen. Beinat, zu Donostiako udaltzain buru ezea, eta atzeko hiruok kalabozon pasatu due bart gau guztie. Kontaiguzu, bakoitzek zein don, eta ikusiko deu bat dato zen zure bertsiok eta eanak. Ordu bietan aitorrez zintzen, bere barruan kabitu, hanka bakarrez kalerik kale, paseatzen da aritu, rona edan da bere kantuak, denok ditugu aditu, eta tabernan zeuden kliente, eta tabernan zeuden kliente, danak abordatu ditu. Hanka bakarrez abordajera, pirataren seinalean, festa egin nahi nuen ezkero, modu originalean, ezin aldet pan nahi dedana egin, aste nagusin kalean, baino piratak ez algeunden ba, baino piratak ez algeunden ba, programa ofizialean. Gure alaia gaiztak eritan, altu jarri du nibela, ordu batetan atxilotu dut, zeukan amorru itzela, alde zarreko eladeria, danak erredituela, esaten zuten probatzeko ezer, esaten zuen probatzeko ezer, berririk ez zeukatela. Eta orduan tona bat elau hartu dut nire lepoan, eta munipakala esan dit bizitza duzu jokoan. Orain kalabozo ontan nago, eta ezingo naiz joan. Ola lortu dut lo egitea, ola lortu dut lo egitea, doainik eta zentroan. Ta mendiluzek egin duena, gaiztakeria bat solik, ez da izango olako formal itxura daukan mutilik. Gora Eibar jardun da gizona, ez zintzen egon isilik. Taibarko bandera bat jarri du, Taibarko bandera bat jarri du, udaletxetik zintzile.
baizu izan zera gaur nere akzioaren lekuko. Pentsatu nuen Eibar taldea primeran sartu orduko. Bandera jarri udaletxean, kalabozora ta punto. Piparpotoa jartzen duena, piparpotoa jartzen duena ez aldezute sartuko. Alaia eta Mendilezoa. Zuek bizilaunek zeate eta harreman oso ona daukezu elkarrekin. Aitor, Alaiak urte osoa pasatu do, esanez sekulako bidaia egin behar dola urten eta abuztu osoa pasatuko dola kanpon familiekin. Baina zaratak entzun dituzu bere etxen. Eta esan deten bezala harreman ona daukezuenez badauzkezu bere etxeko giltzak. Eta pentsatu duzu ze pasatzen den ikustea jun behar dezula. Atea iriki eta antxe topatu duzu. Etxe barrun, Alaia, familia guztikin, persianak beraino jetxita. Daia egin nahi dut destinu zerrenda, taniko esaten izun zoaz lasai benga. Naiz etxean gelditu zu ezin irten da, zergatik jarri dezu salan kanpinden da. Nolabait gainditzeko urteok urteko trotea, nahita atera nuen nik pasaportea. Ez dut besterik behar ta eman dut kolpea, irudimena eta teletransportea. Erantzuna egoki eskaini didazu, irudimenarekin moldatzen zerazu. Baina pentsa ta pentsa abuztuan aizu, iraila eltzerako agortuko zaizu. Baina iraiera arte zergatik igaro, hainbeste aglomeratze eta itxaso trago. Leku bikaina da hau naiz izan arraro, erosoa da eta kolarik ez dago. Beraz lasaitasuna nun lortu ikasi, diruri gastatu ez berriz irabazi. Baina gero jendea izer kontatzen hasi, ez altzen duen horretik postalik erosi. Hemen pasaliteke festanta mundial, sukaldean prestatuta dena zen albal. Baina irudimena ez daukatain argal, aurretik bidali dut dozena bat posta. Eta hortik aurrera ez da hemen giro, kanpoakin pentsatzen aldiro aldiro. Lanean hasi ezkero 11 motibo, zu etxean etzera sartuko berriro. Etxera berriz ere joangoen naizela, onar nezaketa da idea itzela. Ikusiz gonbidatu gabe zatozela, pakean utzi zazuia nire partzela. Zure kexak berriro egandi joazti, baina ibini behar dezu azti, azti. Egin beharrak bete behar dira noski, portala garbitzea ez legoke gaizki.
baina geratuko naiz agian gogoaz. Obe bai gaude hemen alperran ajoaz, baina konpartituta protagonismoaz. Ondoko partzelako piztinara goaz. Eta hurbildu Sarriegi eta Beñat. Donostiko aste nauzin badakigun su artifizialak fama handia daukeala, eta zu Aitor gogo biziz zen den atzo gaueko zuk ikusteko. Beasaindik goiz-goiz etorri, Hondartzan alik eta toki gonena hartu, bokadiloa janez bertan afaldu, eta antxe zen den pronto zuk hasteko, eta bost minutu falta ziela, Beñat etorri zan, eta zure aurren jarri zitzaizun. Zuak astera doaz, iskina hortatik. Gehien hau gustatzen zait neri jaietatik. Gaurkoak ere onak direla badakit. Mila esker tokia gordetzeagatik. Larai, lararai, lararai, gordetzeagatik. Etortzen ikusita sortu zait izua. Ez painuen espero olako kasua. Eta zu ezpazera oso arretatsua, suagasi aurretik piztuko da sua. Larai, lararai, lararai, piztuko da. Zu janain moka dugo esorik, Hondarretan pasata zeuretzat osorik. Larai, lararai, lararai, zeuretzat osorik. Egia esan ez dit askorik ajola, Donostiarra degutan ere odola. Marko inkomparablea deguta inola, seguru ala ere goxoa dagola. Larai, lararai, lararai, goxoa dagola. Tokia egunata, ordua aukeran, ta ustez ipini naiz lehenengo hileran. Ta ilargi handi honekin tokatzen zeran. Larai, lararai, lararai, ta ikiotzen zeran. Gure goierritarra sumintzen ari da, hemen zuek badute nahikoa diztira. Urak